Gaur, Guardetxetik abiatuta, Unanura joango gara. Erromesaren bideko bigarren etapa egingo dugu. Tajobon, dañuy tajobon. Tajobon, dañuy tajobon. Abdu hujambar, nyari malaikala. Itsasolainoak ez digu uzten herriak ikusten, baina bai mendilerroak eta tontorrak. Hor dago Dotore Oso, Beriain mendia eta San Donato ermita. Monila, degam julinga. Monila. Pagadi ederrak zeharkatuz, Artxuetara iritsi gara. Malda pikoa eta hor daude Artxuetako antenak. Haue hechiko dano sisero. Monila degam julinga. Monila degam wanga. Poliki Nafarroako sakan aldera jetxiko gara. Tajobon, dañuy tajobon. Walay, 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 walay. Abdu jambar, walay, nyari balay kala, walay. Chikaw lay joge, walay. Danu si saro, walay. Monila, walay. Degam julinga, walay. Uarte erakileen, euriak harrapatu gaitu. Gero, herri barruan, azoka zegoela ikusi dugu. Gaur, San Prudentzio izan da, barraskiloak salgai. Unanura iritsita, hormetan zeuden inauteriko pertsonaiek harrera egin digute.